Kaixo, txoriene, aste berri hau estreinaldian gabiz, de sasoieko estreinaldian, eta gaurkoan bi errezeta ekartzen dut zuegu beti bezala. Neria, beti sasoiko produktuekin bai, hemen mertxika, musika, zungola ditzetazo? Guretxean, ez da ondo, melokotu ja. Baina, musikak. Berez, bestela, musikak, mertxika baino musika erabiliko. Ez da minatzune, Amama Joanik programa hau ikusten dago egunero eta esate ozta, zenba gauza ikaste itxudan, zenetako, beti lentejiak, eta kalabazine, eta olako gauzak, baina, egisa da, hitz berri xabe bai ikasten diela. Eta melokotoia, beti danik izan dana, musika edo mertxika bai, deitu aljako. Orduan, honekin egin guk, tarta bat, bai? Baina tartian ikusten duzu, tipula, sobrasada. Gazta ikusten dut, burrataro. Gazta, belarus haintxuak, gero estixa da intxa, bai, postriana izango zala, baina plater gazixa da, tarta gazixa izango da. Bale. Eta gero hau, eskarola. Eskarola, ensala batekin lagunduta jondo da, ez? Motxila baten ekarri behar izan dut, kristona hundixa zelako. Bai. Eta, esan dut, entzala da, txebal lagungarri bezala edo. Engo. Oso ondo. Orduan errezetia urrengoa. Venga, bota. Tipula juliana eran moztu eta mertxika bat laukitxotan. Zartagin baten kozinauko usu basuan karamelizatu arte. Bitxartean mertxika xaflatan moztuko itxugu eta sobrasada laukitan. Gero ingo bosteria zabaldu, ertzetan mosketa batin eta erdixan tipula mertxika karamelizatua jarri. Gainean mertxika xaflatan eta sobrasada. Gero ertzak zulatu ingo ditxugu, bildu eta 25 minutuan 200 gradutara erreko dugu. Labetik ataratzean, engou, intxaurrak txikitu eta gainetik bota burrata apurtxo bat, estixa eta belarus haintxuak. Eta gero esan dakua, entzalada bat, lagungarri bezala, kasunetan, simplia, eskarola, eta hementxe jarri dut ziapea, asko gustatzen jatena niri. Ospinolia bat eiteko, no? Ospinolia bat eiteko, baina abia dator estixak intadana. Beraz, da, ziapea eta estia, holan, dana batera, da gero, olixo batekin edo, egin gauze. Momentos, zartagina zubizian, berotzen joan deixen, eta gu joango gara, juliana eran mozten, tipula. Hau da, fin, holan, xaflatan, eta hori, ingou, erregozi, karamelizatu, mertxikakin. Bikain. Nik, hemen musika, mertxika aipatu ditugu, baina badaude beste Euskal Herrian beste modu batzuk deitzekoak, eta nik hauek batzuk genituen ezagutzen. Zentzu? Musurka. Musurka, ez da sekula entzun. Tuaxa. Tuaxa, areta gutxia. Peska. Prisku. Priskua? Bai, priskuak. Bai, horrela, hauek aurkitu dizkigu Julenek, eta nik, esan dugu, ni normalean, musika eta mertxika, bai, musikak nik. Mertxika baino gaina nik musika erabiltze. Ikastolan batueraz erakutsi ziguten, eta batueraz musika erakutsi ziguten, ni mertxika gero entzun nuen, geroago, baina orokorrean jenteari holan entzuten badizio duzu, musika erabiltzen du. Musika dauka, historian lehen frutetako bat aurkitu zana, hau da, fosilizatutako duela 5 milioi urtetako musika arrastoak eta aurkitu dituzte. Berez txinatik edo asiatik dago, ez? Txinatik eta horri zean, duela 3.000 urteia Txinan landatzen zela badakite, eta handik, etorri zan, hau Alejandro Magnok ekarri zituen Europara, eta horregatik ditzen zioten Persiako sagarra bezala ere ezaguna izan zen, gero Espainiar kolonizatzaileek Amerikatara eraman zuten, eta gero mundu guztian zabaldu den fruta bat da, eta oso osasuntsua. Pillo, hor, gaina asko esatu da, musikak antioxidatzaile pila bat ditu, oso nada ura dauka, fruta guztia moduan, C vitamina pila bat, baina antioxidatzaile gehienak, ia denak azalean dauzka. Hortik askotan jendea ikusten duzunean zuritzen fruta eta balekoa da, haizu, beti, esan ezagun, fruta batzuk batez ere zurituta irabazten dutela. Hau da, almibarrian melokotoia edo mertxikak horrek ez da balixo. Bai, balio du, baina, hor nutriestore gero itxago egingo dula, hor sartuko genuke, azukria egoiko zan, antioxidatzaileak jetxingo ziren. Azala ez dau. Azalik ez dau, horregatik. Baina, beti fruta da, osasuntzu da, zuntz pila badauka, azalakin jaten badu, noski, zuntz gehiago izango luke, eta hau, Txinan, pentsa, ze aprezio zeukan, emperadoren fruta moduan deitzen ziotela. Eta gero, Frantziako gortean ere oso estimatua zan, horre Inglaterran ere oso maitatua, eta Euskal Herrian, sasoiko fruta bat, hau bai dala, udan eroia udazkene aldean jan dezakegun fruta bat,
eta gure oingo, nire inguruan behintzat, zuaitzetan desente ikusten dana. Bai. Ezberdina daude, horia, gorria, arroxa edo lan... Bai, ni zapore aldetik ez ditu gehiagin abaritzen. Batzuk esaten dute horia presiatuagoa dela... Nik hori larroxa edo argixagoa dena petzatakat goxuagoa ez da urtsuagoa. Ez? Nik antzekoak eiru izan zaizku. Honek nahiko tente goten die, bestiak goten die gehiago, igual biguntxuak, urtsuak, ez da hitz. Eta gero, famili berdina sartzen jende duzte, baina ez dira, nietzako ez dira berdinak. Nektarinak, bueno, nietzako zapore ez da berdina, eta hor familia sartzen dituzte, azkenean azala, finana, nektarina, eta zer esan paraguaioa. Paraguaioa, zer da, murtsika bat hartu zuten, da, murtsika ez du nahi, plom, paraguaioa, zapaldu zuten, eta hori, ez, haraki bolen txiste txarro hori, ez du nahi albondi hartu, pum, hamburguesa. Baina paraguaioak badia asko urtsuak, ni mertxika eta paraguaion artean jateko behintzat nahi xadot paraguaioa. Paraguaioakin gutxeo zikintzen zara. Bai. Sekoska garbiagoa da, ez duzu izkina bekaldean, honek paraguaiagoa oso izartze otzazu, tatak. Oso urtsua badau, zikin juzuk, Bai, bada. Bueno, musika normalean postrekin identifikatzen dugun fruta bada. Zer esanik ez, lehen zuk aipatu duzun, almibarrean nik uste dela klasiko handi bat, Gabonetako otzara guztietan urtero etortzen zaiguna, eta jendeak ez dakila zer egin berarekin. Bueno, zer egin horrekin almibarreko hoiekin, edo sasoian datorrenakin, gaur bezala, horrelako ostore berezi bat, ensaladan erabili aldugu, Gazpatxo baten. Txingarretan erreta oso goxua geratzen da. Ematen dion txingarra, gero bere gozotasunak txingarraren ikutua, bikaina da, gero baita saltzak egiteko, inaldugu honekin kipula erregozi, musika bertan bota, eta gero martorri pixkatekin, zilantroarekin, hartu limoizukua bota, hori birrintzen duzue, eta holan, txingarretan erretako haragiekin, eta benetan, holan, gozo bizi pikante puntu bat ematen dio, eta oso ona geratzen da. Eta oso modan dauen horrek, poke bolsak, eta horrek, oinarrixan arroza, gero isokina dakiena edo egaluzia eta aguakatia, horrei askotan, mangoa botatzotze gainetik, exotikoa dalako, eta, baina eskenien bebai, zapore, isa berdin aldozu lortu, mutxikakin, eta sasoian erosten bozu asko zuen merkeagoa. Eta krematxua, gaina puntu krematxu hori mangoak ematen dizuna murtxika ere ematiz. Kaniri gazpatxoa. Azkenen murtxika esaten, bukatu behar du hor, Patri. Bueno, kontua, hor, badago, kapres entzalada bat, musikakin egiten dara, oso osua da, eta, bueno, smoothieak, eta olako iradiatuetan, eta erabili aldu, ematen diola, hori, Patrik esan duela, mangoa bezala olako puntu krematxu hori, orduan, bueno, esan dagoa, sasoiko fruta bada, 2 euro eta pikuan ere ibiltzen dana. Japonian, 6 euro pieza bakoitzak. Nik janauen bat, pieza, aleak, ale bakoitzak. Holan, norbaitxekin ondo geratu nahi badozu lorak biharrian, hogeta bukotzu oparetzia, holan, fruta kaxa bat. Fruta otzara bat, ez? Hori da. Eta, holako 6, 30 euro, pentsau. Beraz, garezisa da. Zagarrakin behira, ekusi nuen da, ez da, 2 zagar zien, 5 euro, 6 euro. Bai, pila bada, eta nik orduan, esan hauen, pieza bakarra 6 euro da, orduan, behin, noia probatzera ez, manguen gatik noiz baitz, ordain jo izan dute alako presixuak. Eta berezia esan. Eta, ez zan berezia, hori da, arritu ez dana, goxua zauen, zaporia zaukan, baina, eske, bai, musika zan. Baina, Patri, azkenean, beti esaten da, ez, guk hemen, erosi dezakezu 2 eurotan kilo bat, eta gu Nikaraguan egon ginenean, mangoak bertako gazteekin zuaitzetik hartzen, esaten genien, guk mangoa kilo batek, ez dakit, 5-6 euro, bale dizkizu, eta zen zigoten, hemen, bueno, $5 eramate dituzu, 3 poltsaka da mango, 3 poltsaka eramate dituzu hemen. Eta normalia ez ditu gordeitzen, ze zuaitzetatik bertatik hartzen ditu. Baina, behitxu, gauza bat, guztabien jatena Japoniatik da, zuk esan zinuen, fruta eta kanpotik ikartzen da biela, baina han behintzat mertxikakin itxen da biena da, bakarrik japonekoak kontsumitu. Orduan, hain berezixak eta hain usta gutxi dau, hori ordaintzen da biela. Kobeko aragire moduan musika jartzen diote. Ez dakit musika jarrikotzien, baina hori izendapen desberdinak eta hanguak oso preziatuak die idakuak, eta da, adibidez, ez dakit,
betxuzuk aguakatiak edo manguak jaten dituzugun bakoitzean behitzen dozu, eta etortzen die, Marruekosetik, edo Mexikotik, edo Brasiletik, edo desberdinak. Eta Malagakoak askoz hurbil hau dauz, baina, karo, presixuak askoz behartu gau die, eta jendeak ez ditxu ordaintzen da horregatxik, ez dia iguala inbeste saltzen da kanpora bidali bidie, baina hor dago adibiderik onena, oza, guk bai, hurbilekua kontsumitzeko aukeria, badaukau. Urbila, laga 1000 kilometro, baina, bai, konparatuta nundi datorren, bai, hurbileko, azkenean, egun batean iritsi aldala. Edo lekakin, lekakin bai, hemen daukaun lekakin. Ostra, baina, bertako leka ere, ez da merkea, egia da, a ber, ez da merkea, horregatik. Baserritarra zigorriturreta bada, ikusita, nire ama ez da iristen leka jasotzera. Zigorriturreta ebe, hankapuntetan jarri behar da, eta toki batzuetan, kaja bat daukatan, kutsa bat, fruta kutsa bat, eta ara igotzen naiz, eta haiekin jasotzen ditut leka. Orduan, hoien garestia hau izatea leka horiek, ze kosta egiten da jasotzea, bere arriskuak dauzka, erori altzara kaja horretatik, orduan presi igotzea, bale. Baina, suposatzen du, jasotzen dituztenak hor, ez dakit, jente altu hartuko dutela, ero izango dituztela lekako lanparra txikia hoekin, ero ez dira hainbeste azten. Gure etxean aurten leka daude, luza inda, eta hankapuntetan jasotzeko, hori bai, pilo bat jaso ditugu aurten lekak, Aurten kuiatxoa lekak, pila bat piperrak, ondo, tomatea desastre. Gure etxean tomatea aurten izan da, desastre duta. Gutxatara dirako, ez diarko gorritu, berandu. Ez dakit, erreta moduan, bai, gainik aldia erreta, eta guri, lenguzuari, eta, gero egia da, kentzen zenioen atal hori, errea, eta bestea gozo, baina, orokorrean, intxaurrak beste urte batez desastre, danak, kanpora, oza, danak ez da sasoiona izan. Ez dakigu, baina, alde batetik ama posi dao, zer lehen, gerria usten zuen hor intxaurrak jasotzen, izan ginen, oparitzeko, badao gailu bat, dala golf pilotak jasotzekoa, ez makurtzeko, eta holako zelaietan daudela pilota pila bat, bada, makila luze bat, dauka bola bat, baloi bat izango gazan moduan, baina bola hori da zare, kableekin, orduan, zu hori eramaten duzu bueltaka, eta pelotak barruan sartzen dira. Hau da, indarra itean berantza, pelota pasatu iten da bi alambren artetik, eta barruan geratzen da, eta orduan, eta intxaurrak jasotzeko balio du katxarrurrek. Interneten dago, ez da, jarri golfeko pelota jasotzeko gailua, erolako zerbait. Intxaurrak jasotzeko asko baldin badituzu, Benetan, oso interesgarria dela, zezarete hor jaizten, makurtzen ibili behar, da, tro horrekin jun horran lurrean pasiban eramaten duzu, katxarrori, jasotzen doa, eta pum, kutsara iriki, ustu, eta lehortzen jarri, eta zuritu, eta... Ez da teknika txarra. Baina ondo da. Errezeta nola doa? Errezeta hau, erregozten. Azkenean tipula jarri dugu karamelizatzen, eta gero, olako laukitsuak, mertxikanak, hemen txolan, plop itxen. Gero, 25 minutu joan bida bai laban. Beraz, geratuko da, guztiz kozinatuta dai. Beraz, hau itxen dugu bitartian, moztu bidugu gero, ostore gazi horren edo sasi pizza horren gainean joango dien beste osagaiak. Sobrasa da, holan kontraste gazixa emoteko, sobrasa hau da Mallorkakua, eta da txarri beltzana, da holako, esteki bat, itxen dana, txarrixan aragisa, piperrautzakin eta gatzakin, ondu estekixan barruan, bigun-biguntxua da, eta honetan, merezi dauela, on baten inbertitzia. Zenik, supermerkatutan eta ikusi ditxudanak, izeten die, edo behintzat, arakin bati eskatzia. Ze ikusi ditxudanak supermerkatuan... Euskal Herrian badode arakinak, eiten dutela sobrasa da, hemen Durangon badaukagoan. Nik getxon ez da aurkitzu hau, enkarguz eskatu nauen, eta hori, esan dakoa, beste batzutan nik supermerkatuan eta ikusi ditut tarrina desberdinetan, holan, barrinata. Pate bat izango zama untatzeko, eta hori normalian, ez dakit, nik erosi duten bakoitzean, horrek ez dauka zaporerik. Honek bauka, txoixuan zaporia bada, goxua benetan. Piperrautzan zaporia. Beraz, egoten da kilua, 25 eurotan, edo olako baten, beraz, olako zatitxo batek, 3-4 eurogatik. Ona bada, a ver, Patrik, kalidadea dauka, ez dago. Hor dioten, teoria bat dago,
Balear uhartetankoa da, oro, jentea Mallorca esaten du, baina Balear uhartetakoa Zilbizan da Menorkan ere sobrasa egiten da. Baina jatorria Siziliatik datorrela ero esaten da. Eta hemen denea moduan eskatzen dana, ero izateko kalitatezko txerri baten aragi izatea, hau da, aldala aske bizi dana, eta oso garrantzi handia ematen diote txarriaren aragiari, ez? Eta gero badau, Italian, ez Sicilian, baina badau Kalabrian, beste holan esteki bat deitzen dela, enduia, eta oso antzerakoa baina, desberdintasun bakarra da, ura oso pikantia dela. Hau, sobrasa normalian ez da pikante izaten, eta izaten bada da txoixua moruan. Jarri txotzu, paketean, edo harakinak esango zu. Sobrasa hau pikantia da. Oina zidea egiten, ez? Sobrasa da kurriarekin, txokolatearekin. Txokolatearekin, hau? Ze behar dago, Zola, ez dakit, behin egin zuztasun zuk neri, bokaioa txoixo Pamplona da txokolateana, dana batian gertuko zen. Karo, hemen batian, zuretzako apropos. Patri, esartzeko horrekin, ze adima daukagunok, hor bestaldian pila badaude esaten, bai nik ogitarteko hori jaten nuen aztian behin. Oso kombinazioa. Eta gaur egun, baduza ikusi eskolan orokorrian. Pasea zu trapotxoa bizez. Ogitartekua, txokolatiana ez dala eramaten, ja. Ez? Txokolatia hartu, eta gainean txokolatia egiten zen hartu, eta ez zen erdiki moztu bihar rogia hartu, eta bultza egiten zen nion, da barruraino juten zen. Eta hori ez da eramaten, da olako kakao, olako krema horiek, kakao eta urrena, ero kakaoana bakarrik, horrek igurtzita, baina txokolatia beri hortan hartu, eta sartun da. Eta gaina testuria holan hain kaitzeko da. Crunch egitea hori, crunch zegoen, hori sasoi hortan jate pasu, jango dute, zu etxetik atera dena, txokolatezko, ogitarteko asan, da iritsi da eskolara, pixkat krematxua, biguixea. Baina urrak edo almendrak bat zeukan, crunch hor bai. Bai, hori. Baina egia da, oso gutxi ikusten da, aurren bat ikusten dut, baina orokorrean jakeiago da, honek untautakoa. Zure semiek erabaten dabe txokolatezkoa. Txokolatezkoa gutxi zestira saleak. Txokolatea nahi dute ogigabe. Nire semiak egiten du, hartara txokolatia janolan, kron, eta gero gozea dauka ogia jango. Ero bestela, gero xeo. Bitzu nola gustatzen gaten geixen txokolatia, eta nik uste dela txikitako itxura batetik, ze askotan, geixen gustatzen gakun zaporia die, hori ez, txikitako oroitzapenak, betiko errezetak, amamanak, eta ni beti txokolatia holan, ez dakit, jateko geixen gustatzen gatena da, Maria gaietaken. Bai, olako. Etxe. Gauza, ez que daukator berezitasun bat, eta gauza nahi du jakin. Batek zema pisatzen du. Ez que Txinan, munduko Guinness rekorra musikatan, Txinan dao. Asalbarik jarri dozuta. Bueno. Hemen gramotxo batzuk egongo di. Vale, 175 gramo batek. Haundiena bakuzen pisatu zuen? Kilo bat. Ez. Kilo terdi. Ez. Gehiago? Bai. 2 kilo? Bat 800. Hone ama. Adar gixagoa zuaitza egon gozaina, nik uste jaso zutela, bestela pera bakarrik eroriko. Hor esaten dute, egiteko konparazio bat, marrazoei danan beldurra diote, marrazoen, gaina telebistan besterik ez duzu ikusten, marrazoen inguruko programak eta surflariak hartzen dira, inguru hau pixkat arriskutsua da, ez da izan, eta ero ateratzen dira, horren inguruan benetan kontrolatze dutena, eta ez dute, urtean, hildako gehiago daude, koko aldeak buruan erortzeatik, siesta botatzen daudenean ero pasioan, marrazoen erasoegatik baino. Hildako gehiago daude, urtero, koko bat buruan erori, da paun, sekoan geratzen dienak, marrazoak erasota ero janda hildiena baino, ez? Honekin berdina, jotere dizu, kilo eta 800-eko, musikan zuaitzak ez dauka altura handirik. Orduan, nik uste dut, ez zuela hartuko horren besteko abiadura, eta bat 800, pisua da, baina, baina koko batek angoitik erori eta... Bat 800? Olako... Melopoto itzara. Bai. Bueno, hemen txe. Ja, ez du unabier, erretira hoingo, hemen txe moztu dugu hori esan dakoa. Hau, laukitxotan, eta gero, mertxikak geixeon jarri botzagu, baina ja gordinik gainean, ostorian gainean. Beraz, haue bai, gorde ingo, eta atarakot. Ja, kabitzen jaten dana. Hemen, Patrik erori gordinak jarriko, testura horrena, hemen kipula eta musika,
eitea komeni da, ze bestela honek labean 20-25 minutu eramango ditu. Ez da kozinauko. Esan kozinatu, geratuko zen, kipula pixkat kruntx geratuko zen, eta orduan, lehenago, zebaten batez, gero labian egingo bada, ez, labian bukatu egingo da, baina ez da ez dena egingo. Orduan, komeni da, pasadatxo bat ematea, baintzat kipulari. Musikai pixka gutxixeo, hori du, azkenean, kipula lehengo martxan jarri, eta ero musika bota. Hori, eta gero hau, esan dutzuet, sasi pizza antzerako bat izango basanez, moruan, ingotzau ertzak. Bai, holan, aukitzeko, hobetzeko eta, hobatzeko, hobe. Orduan, ingotza holan, mosketa batzuk, fin, ez sakoneraino, bestela, ingo gauen hau kendu, eta hori eskako interesatzen. Da orduan ingo, hau oinarri bezala jarri. Tomatea ez, pizza ez duzu zen, tomatea ez pien ez da. Sosi pizza, igual italiar batek entzuten bosta, ez dakit. Gaina ostorearekin, esango dute. Ez, da tartagazi bat. Azkenean, beraz pizza ez dugu esango, da tartagazi bat. Itxura agian kanbotik izango duela, hola pizza lauki batena, ez? Baina ez dauka tomatia, gazta belabian ez dotzau botako, eta orea guztiz desberdina dela. Berez, momentuz, holan joango da, holan dana zabalduko, eta gero behitxu. Atalak irekita hortik. Hori da. Hau, laukitxotan jarten, gero mertxika bai, eta laberatu ingo dugu. Nutriskore, ez, deitzen da, ez? Nutriskore, ez dakitzen entzako da. Semaforuana, hola, produktuetan eta jartzen da. Hori da, paketean, holan, prestakietan eta gartzen dan, semaforo bat, ez dakit konturatu zaeten, kolore ezberdinetan eta ero letra ezberdinak, ez? Hortik, atik, nola da, zera? A, B, C, D, E. Edo F igual beboi badau, F bai. Bueno, hor osasuntxuenak dira, ez, F uste ez. E. Hor osasuntxuenak dira, A eta B, orduan, gero eta gehigarri gutxiago izan, gero eta hobeto. Ez hori da, azkar ikusita holan jakiteko zuk pakete hori erosten nahi zanena, ea osasuntxua dan, ero, claro, gehigarri eroste ditugu, ez da, txokolatezko palmera batzuk, hau esatze dituztenak indakoak. Ez, paketean datozenak. Hori, izango da, F, ero ez da inuen egongo da, horratzekaldean egongo. Gorri-gorrixa semaforua. Gorri-gorrixa, hori da. Eta hor, polemik egon da hoin, ze badaude holan ultraprozesatutako elikai batzuk, zeintzuk agertu diran B letrarekin. Eta zegoa, bat izan da, kakao hautza. Badakizu, kakao hautza, baina kakao edaria. Marka hau daudena kakao, ez kakao hautza bera bakarrik. Lehengo osagaia azukrea dana, kakao baino. Hori da, 160 baino gehiago azukrea dutenak, oiek, ero askoz gehiago, baina, eiteko, karo, hori ez duzuko jadaka jaten. Hori gehiago da, azukria kolorante, marroiak ineo. Bai, baina kondo da bateri, zuk hori ez duzula utzean jaten. Jaten duzula, hartzen duzula beti esnearekin. Orduan, indute, atara dute, honen kaloriak gero, o azukre maila, 200 mililitro esnetan koiarakada bat nahaztuta. Orduan, noski, azukre maila pila bat jisten da. Baina trampa bada, ere. Bai, bada. Zezuk uste duzu, zerbait osasungarria hartzen nahi zala, eta guztiz kontrakoa, azukre pila bat dauka, baina indute hori, gero segun erabili behar duzun, erosi duzun produktu hori zerekin joango den, kasu honetan, oso evidente da ez, esnearekin joango dela, gano, indute, orduan ez, 200 gramo esnearekin joango denez, hor, eta semaforoan, orduan, trampa, ez, hemen hasi direla bere trampa egiten, berez, idea oso ina da, hau frantziatik etorri da, eta Europa guztira irekitzen nahi da, Nutri-Score semaforo hori, eta egia da, holan paketeak hartu eta azkar ikusten den zerbait da, eta informazio asko ematen dugu, baina batzutan komeni da, ez da euneko fidagarria, eta komeni da, bada, duda baldin badauzkagu, osagaiak eta irakurtzea, eta osagaiak bakizu. Lehen osagaiak da, gehien izaten duena, olako produktu bat. Hori da beti esaten duguna, ez? Egisa da, bizta azkar baterako, baliogarrixa dela, baina gero irakurrin bidala gehiago. Orduan, denbori hartu bida batzutan. Baina gero, eta gero? Baina gero ezagutzen dituz. Orduan ez, etxean azkenean, gure etxean ni beti erosketa berdinak ditut. Ia, eta batzutan olakoen bat erortzen da, baina. Baina gero zentzuduna izatea, ze. Egisa da zuk, eroste dituzunean gauzak, supermerkatuan. Ixa mundu zuak izedan osasuntxua eta ze ez. Hau da, zuk erosten dozunean pizza bat honek etortzen dineia prestatutak, zuk bakitzu ez dela produktu osasuntxu bat. Beraz, naiz eta B letra jarri Nutri-Score horretan, bakitzu nondik norakoa. Ez dala jan behar. Ez, hori izto nahi esan. Baina, ian behin ero jan behar dela, eta, ez dala,
Ez da osasuntxu. Hobeto da etxean india. Hori da. Eta lan be etxean indako pizzak egunero ez jamez ez. Hori ere, ez da oso osasuntxu. Claro, ba, imagina, ostore honek... Aspergarri izateaz gain. Ostore honek, bauka sobrasa da, bauka gurina, ostorea... Eta bauka, baina gero, fruta jaten gabe, da orekatua. Hemen Nutri-Skoren nik A bat jarriko notzan, berde-berdia, eta holaxe geratzen da, gure ostorea. Beraz, hau joango da 200 graduan, 25 minutuz. Bai. Eta segitxuan etorriko gara, baina, bukatzera, jatera, entxaladeitera. Bikain. Oso. Labatik atara da, ikuserako itxura goxu daukan. Bai. Eta ontsingo, lagungarri moruan, entzalada bat, hemen eskarola erraldoi horrekin, eta ezautzen niri gustate jatela, hau siapea da estixana. Vale. Beraz, jarrikotzat. Gure txian eskarola, beti, berakatzakin. Baratxuriarekin. Bai. Holan freskua eta olixua da ospina. Bai, jende bat iten duela, baratxurian zaporea gustatzen zaio, eta hortruko badao, hartu, goporrari. Baratxuri bat erriti, holan da igurtzi, Nik horitxio, tomatiekin. Eta gero hartuta, gure txian, berakatza maite dugu, eta mitu lemonien hori, honek Sergio besazian, horti de zarate jate txikoak da. Zuri berakatza asko gustatzen jatzuta, bai, ia danari. Kosinatzeko garaien, saltza bat egiten modu, beti baratxuri botatzen. Bakitzu igual hori indirekta basala, ez? Zeba? Igual atxa hola zakotzen berakatzan. Ez, baina kosinatzen ikusi ninoen, da, hitz egitean, berak ezin ditze, bera olakoa da, orduan nire atza, silborrera jote zaio, orduan ez ditu, zaintzen, lasai, Patri, hori zuk igual, baina berak ez. Bromasa. Patri, moda berri baten berri izan dut, eta neukan entzun da. Jendea ez gozaltzen hasi da. Modan jarri omen da, ez gozaltzea, ez dakitzen, da, lankide batek esan dio, berakin jogara juten dan, tipo heldu batek esan dio, orain ez dut gozaltzen, eta inoriz baino hobeto sentitzen naiz. Nik ez badu gozaltzen, ospinduta nao, txakurtuta nao. Kafes nia bez? Kafes nia bez? Ez errez. Hola, napurtza, esnatzeko, Ke ba, egia da, ez dala ona hartu esnatuta zeituan gozaltzea, ez? Heiki, lehenko komunera jumerdan bisita egin beharrekoa, dutxa bat hartu, jantzi, ez da izer, eta gero ordu erdira hobe dala gozaltzea. Baina ez gozaltzea, eta gaur egun modan dauden hauek, nola da, barau intermiten. Barau aldiak da, eta holako gauzak, kontu zibili behar dala, beti aldala profesional baten eskuetan jarrita, gero eta arazo gehiago daude, bakizu elikadura kontuekin, interneten informazio pila bat dago, hor jakin inbarra filtratzen, zer da nona eta zerrez, eta moda kontua pile bat, orduan, holako gauza zen ez usatea. Hombre, zuri, gorputzak ez badizu eskatzea gozaltzea, badago jente bat ezin duela ezer jan eikitzen danea. Baina hortik esaten dutelako, entzun duela, irakurri duelako ez dakin nun, ez gozaltzea hobea dela, asko zobeto, lako sobrasa da mertxika ostore da gozaltzeko. Gozaltzeko, gaina dana sartzen duzu, hidratoak, proteina, fruta sartzen duzu. Entxala putxo babe bai, eta gero honeik pasa igual sardezka barri bat, eta gero honeik jarrikotzau gainetik behitxu. Estia. Estia, apurtxo bat gozo puntua. Eta hori ez da benetan, olako estekiak eta estiarekin, ez da ideia bat ere txarra, Gero intxaurrak, holan ikutu kurruskari bat jarteko gainetik, gero jarrikotza bai, burrata apurtxo bat. Bai, Nutri-Skoren hasi gara eta pixkanaka bagoaz, bestalderantza, pixkanaka. Dagoeneko kangoaz. Zeta-araino lortzen dugun iristea. Gaur, osteguna da, asteburua hurbil dau da ospatu inbi da. Asteburuanik ospakizun daukanik. Bai, nasoiaz. Zapatuen berrota, marruta, Patricia Vitelli. Bai. Ya está. Esto zuen moten, Ja, hori da, txarrena. Danean, ez da, itxuraz, hau esabatzen duan. Hori, zuk esan duzu, Esaten, entzun duana. Eta gero, nire baratzeko jarrikotzat, belarus zaintxuak. Kasunetan ekarri ditut, oreganoa. Eitxo. Eta... Zetatik esera jaitsi gara. Pixanaka, remontatzen hasi gara. Eta gero, erromero jartzen botzat. Botako diogo. Diogo esatean, euskaldunak beti pluralean itzen. Diogo, gara gu, dana. Eta ointxe, esetik, entxalada jartzen botzat? Hola lagungarri bezala? Siapearekin, eta... Jo, mutil. Onda.
nik uste dut, baleko tzat. Bai, ez da? Bai. Etxuslako goxua. Eta hau afaltzeko, ez, Patri? Afari plater bakar moduan, honekin, afarirako, hau, nik uste dut. betxu, ona da ze merixendatzeko, afaltzeko, Bai. gosaltzeko eta baskatzeko, Pikatzeko. pikatzeko, Hamaikatekoa. dana ondo dator. Oso ondo. Hau da gure mertxika eta sobrasada ostorea. Tala, Orduan Bai, oso. pizza izango esan moduan, bai, ez? hau igual tolestu honena, eta barrura. Bai, lehen, batek hori esan du, hartuta holan bilduta jatearena. Metan goxua, freskotxua da, ez? Azkenean mertxikak emoto hotza holan freskotasuna, eta hau jan leike hotza, epela, edo inberrixabe. Ez dut zau esango zen. Epela superrona. Eta benetan, pipula erregoziarekin dana ondo geratzen da. Eta musitaren gozo puntua gehi. Gero, Entxalada disimulatzeko be, hola nostore satitxo batekin. venga, ba, hola jango du. Bueno, nik, padre, honekin, Zuzek arizu postria, ja. ostria, klasiko handi bat. Ba, aurreratu dugu bezala, klasiko handi batekin gatoz, eta zein da, ba, gaur egun, jatetxe gehienetan menua zerbitzatzen dutena, hau eskaintzen dute. Hau da, arroz esnea, gazta tarta, sagar tarta, eta budina. Erderaz, flana, ez nazteko. Ez pudina. Hori da, ez, egingo dugu, ba hori, vainilla budin bat, klasiko handi bat, baina betikoa, arrautza pila daukana, eta, bueno, esne gainan ikutu emango diot hor nutriskoren pixkatatzera joateko, baina krematxu txiko duna, eta ikusgarria dana beti. Nola egingo duen? Horein izango izuet. Esnea eta esne gaina, vainilla adarraekin, berotzen jarri, eta irakiten duenean, hor utziko dugu 5 minutuz, ontzen. Azukrea karamelatu eta moldeetan zabaldu. Arrautza gorringoak eta arrautzak azukrearekin irabiatu, esnea gehitu eta moldeetan jarri ondaren laberatu ingo dugu 180 gradutan 45 minutuan. Utzi osten, zerbitzatu eta gozatu. Xe ona, klasiko bat. Bai, benetako, eta a ber, nik esnea eta esne gainarena egia da, bueno, ba, aldea da, nik gustatzen zait, egiten dudanean, ba, gozogile krema, ero arroz esnea egiten dudanean, erolako arrautz esne bat, Bai. beti egiten dut, ba, agian izan alda bi eren esnea, eta ero eren bat esne gaina, ero erdi eta erdi baita ere, orduan, bueno, ba, noizean meiniteko olako pekatutxoa, nik uste dut balekoa dela, eta beste ikutu bat ematen diola prestatutako esnea oinarri duten postre hauei. Eta vainilla adarraitekoan bakizue, ez baukazue hau erabili alduzue vainilla bestea, saltzen dutena Bai, esentziak eta esentzia, ero hautxea, hautza azukre de vainillaekin, baina hoberena da, horrela, irekitzen du adar bat, gero hemengo, hau da, bere sustantzi guztia hemen dira, horre pinporta beltzoiek, hoie dira, badaude, isoski honek artizauak egiten dituztenak, holako batzuk saltzen dutela oraindik. Pinportakin. Bai, vainilla isoskia. Bakitzu, pinporta horrebe bai, imitazioezkoak badauzela. Seguro. Eta batzutan ikuste zuelan, industrialetan gehien bat horrek vainillazko isoskiak industrialak. Bai, baina presiona ditzen da, ez? 2 eurotan, eta ikuste dituzu pinportakin, baina gero hartzen dozu da, honek pinportak, gezurretazkoa dira. Trampa indi dute. Bueno, Europan sortu zen budina, erromatarrek zaukien postre bat, deitzen zala, triopatinam, Triopatina? Triopatina, bai. Zein ez du saltzen. eta bertan ziren, arrautzak, holan, irabiatua, esnea Bai. eta estia. Eta hortan edatu zen Europa osoan, baina gero arabiarrek ekarri zaurenean bere influentzia dana Europara erdiaroan, hau da ekarri zituzten teknikak eta bebai ekarri zituzten osagaiak. Eta osagaien artean etorri zen azukria, karamelua. Eta hortan sortu zen gaur ezagutzen dugun budina geruza hori horrekin edo holan urrezko geruza horrekin karamelua dana bere oinarrixan. Orduan hori arabiarrekin zaben. Eta gero lan, bitxikeria bezala, zuk lehen ez adoztazu behitu. Mertxika hundixenak, bitxatzen zauen, kilo 800. Bai. Bale, jan holan Guinness liburu honetan dauen rekorra. Budina hundienak? Budina hundienak, zenbat kilo pentsatzen dazu daukala. 3 digito?
Lau? Lau! 1000 eta piku kilo. Bueno, oro, 2000, 5000, 10.000, bueno, 10.000 ja ez. 7.000. Eskutxo, 3.175. Zaukan, diametro bat, 3 metrokoa. Mexiko nintzen 2017an. Hori zuten, Maria Baino, claro, hori laberik ez da hori zartzen. Hori zuten, Maria Bainoan da. Olako paiera undixo baten, joango zien balentzera da, hori, rekorrak itxen da benak paiakin. Ez dakit, paretak ingo zatzen altu hobak, ura bete da hor, baino Maria ningo zabien. Bestela, ez jatotzen. Bueno, Patri, hemen itxoiten irakitzeko esne gainak, esneak eta ero painilla darrak. Irakitzen duenean hor utziko du 5 minutu zaporea painillan hartzeko. Bien bitartean hemen azukrea besterik ez du jarri. Karamelu bat egin du. Ikusi ja pixkanak agurtzen hasi da eta noizien baino horrela muituko du eta listo. Eta zuringoak batzutan ni normalean esate du, gorde eta ero erabiltzeko beste zerbaitetan. Ez ditugun ez ezertan erabiliko eta horribiliko direnez bueltaka. Esan dago, ingo duena da, bueno, hemen baliatu lehen hemen esnea izan dudala. Bueno, banatu ingo ditugu, 6 zuringo eta 3 arrautza. Eta hori 140 gramo azukrerekin, ondo irabiatu, eta ero, izango da, bueno, zaporea, bueno, gorputza emango diona batez ere, honi. Oso ondo. Eixe da, dela postre bat, holan oso malgoa, klasikoa da, arrautzana, budina, pero bainillazko bai hor klasikoen artean, egongo zan, eta gero euskau kafiana, kokoarena, bai oso goxua, te berdeana, hasiera aldera joaten bagara, ni kafiana da, nahi gixe gustatzen gatena, gaztana bai asko gustatzen jat, baina egisa da, zapore berrixekin enleikela, eta, bueno, emoten dotzula. Ez, jokua. Bai, jokua, esnearekin egun behar da, adi, infusionatzen azten da... Azten da irakiten, pla, eta hortxe. Geldi. Oin utziko du, geldi, honek geldi hor, bale, oin, hor, 5 minutu, 10 minutu usten badu, hobe. Niri asko gustatzen zait, azkenean oinarria hartuta, gero olako erretillo handi batean, kroasan batzu, gero sobratu zaizkigula bezperan, ero ogiei zar bat, ero briotz bat, Patrik, erabili behar du briotza uste dut, eta inoiz, bihar nobetzio, bai. Bueno, kontua hartzen duzu eta olako oinarrian jarri karamelua, gero olako kroasan bat, eta gero nasketa hau botatzen diozu, labera Maria Baino da. Zagarran bai oso goxua da, pila bat, ez da egiten duzen. Zagarran pudina ez dut probau. Bai, oso goxua, egiten duzu, zagarra pixkat konpota bat egiten duzu, eta gero hemengo nasketa honi birrindu da egiten duzu. Birrindu, ero zagarra zala nahi baituzu ikusi, karratu bako la konpota pixkat egiten, ezin da gordina sartu, Eta oso goxua edatzen da. Gordina bestela texturian. Nabarik, esan ningo, labian esan ningo labe hori, ero zagar hori, orduan gatuko zen, kruntxi. Bai. Eta gero, gazixak bai badauz budinak. Hemen txorienen izan ditugu, baina dauz barazkisekin, eta, gaztakin bai. Arrain pastela, klasiko handia, niretzako budin bada. Arrain pastela, oinarria hau da, ez? Arrautzak eta esnekioak, gero zapore emateko, zagarra erabiltzen du moduan, kakao erabiltzen du moduan, guk arraina erabiltzen duzu hortan. Lehatza da, tomatea putxo bat, botatuta jendiek bai. Hori da, kolori emateko, pixkat tomatea behar du. Hori da, asmakizuna, hartzaken, eta kontua da, hartzaken ia liburu gehienetan, errezeta hori agertzen da. Bere, errezeta liburu, uste nik 2-3 badauzkat hartzakenak, eta errezeta hori 3-etan dago. Berzio modernoagoan ero, baina 3-etan oinarria hor dago danetan. Nire pixukide batek itxen zauen hori, baina merke aldera, jota. Eta itxen zauen mikrobin laban eta, potoko egaluziakin. Baina itxen zauen, holan, arrautzak, esnekia, potoko egaluzia eta tomatia da hori, holan, mikrobin laban itxen zauen, baina ez olako individualetan, baizik eta, bakarratu handi baten, eta hori jaten zauen. Berak esaten zauen hona zaura, da ziur txarra etzala egongo, baina, aukera nik nahi zaut laban da legatzakin. Bitu, egaluzia potoan erakutzi behar dizu egiten. Ekarriko dugu maten, Alesek eman zion idea, itzein dute peskateroekin, Iñakirekin, eta berak saltzen du, egaluzia saltzen du pila bat. Holan, jendian dako, konserban daiteko, eta hori gaina garbi aukera dago saltzeko, eta esan zion, jarriko izu solo motan desta izer, eta nik, dena prozesu guztia, nik azaldu ingo izu labur behilduta, baina ikusi egiten, oinarriak ikusiko dituzue. Baina egiara, zenbat errezeta duen, egaluzea potikoa. Makarroia, errezaldera joan da, zuk esan dako pudin hori. Empanadiak. Makarroiak, egaluzeakin da tomatearekin. Entzalada betikoa, mista. Errusiar entzaladari. Nahi digu nahi bat. Pia bat, lasaina bat, edo zein gauzai.
Bueno, hau, gero esnea botatzean hemen, baita birrindu behar da, baina, bueno, ja aurreatzen jungo naiz. Eta karamelua ikusten duzu pixkanaka, badoala. Kontu zibili behar da, ze hau berriz izango zen karamelo errubioa, oie horia, bueno, eindik ez da heldu, baina hortik beltzera zeituan pasatzen da, eta erretzera askarra oraindik, eta erretzen danean, mikatza da, ez atzegin izaten da, orduan. Berez, behitu ikusten bozue pasu hau, nik pentsatzen dut, txorienen gure ikusentzuliek geixenok budina etxian eingo zabiela, baina, por si acaso, inobez espadagor, atzetik. Patrik, zuk uste oso, gehienok, asko, bai. Bueno, a ber, adin batetik gorakoak. Bai, eta gure ikusentzulia gainera, sukadaritzan, hasta aditu da gustatzen dake, orduan, nik esango nauke baiet. Igual beste errezetan moderno bat, baina justo budina. Taki ba. Hola, postietan eta azten zarenean, bizkotxua, budina, arroz esnea da, horre gauzak azten zara praktikatzen, ez? Gazta tarta. Bai. Horre bai dila, klasiko, betiko klasiko handia. Bueno, bota diogu ona. Epa, ele. Kontuz. Bai, hau. Eta badaude batzuk gero hau berriro iragaziten dutenak, Hemen iragaziten dugu gehien bat, bainilla adarra. Eta hemen, pinporta guztiak hemen gehatu zaizkit? Esaten ahenik, hau. Gainean gehatu die. Eta gero, hau ez dugu txorienetik komendatzen, baina nik pertsona egingo nauna da, hori gordinik jan holan irabaiketu bat izango basan moruan. Bakit ez dala gauza ikolan igual osasuntxuena edo, baina... Bueno, baina jakin da zertan bilakatu behar den, pazientzia pixka, Patri? Bai, pazientzia izango. Vale. Hemen karamelua, honen erredura ez gara aspertuko esatea, baina da munduko erredura okerrena, Tak? Egin alduzu olako banakako moldetan, ero bestela, beti olako molde goinarri, olako berretillo handi batean ere, berdin da, Bai, eta ontsa zigorrek errezta bukatzen dagoen bitartean, nik ondokotzu eta albiste bat oso politxe izan dana, eta aurtengo ustaian, ez dakit, irakurri dozun, iratiko basoak hartu da zerrendan, UNESCOko biosfera erreserba bezala. Eta orduan, 5 urtetan ibili hor aurkezten da urrukatzen da, lortu dau, errekonozimendu hori, eta azkenean, gu posik, aurten bebe, Balde Aranek lortu dau errekonozimendu hori, eta 1984tik, Urdaibaiek. Beraz, politxa da azkenean, hori, azkenean izan bida, ingurumen aukibidau baliotsua, jendian dako, inguruan bizitan jendian dako, eta ikertzaientzako. Eta azkenean izan bida, inguru babestu eta zaindua. Eta, Euskal Herrixan, orako bileku izatia. Izatia, bertan, toki txikian. Hori da. Arrotzekoa da, ez? Bai, arrotzekoa da. Benetan baiet. Ze gero, bakarrik gainera, dauz 11. Belgikan, Herberetan, beste 11 herrialdetan gulotesan. Eta Euskal Herrixan biditzugu. Beraz, ez da uba pentsarto. Zerbait jaratik izango da. Eta hori bai, junin bergarena da, beraietaz gozatzera, ondo, guk esaten duena, beti, bidaiatzea oso ondo, Japoniera, mesedez alba duzu, jun zaitezte eta hori, baina bertakoa ezagutu inbar dugu. Egia esan hemen dauzkagu, kristona altxorrak, eixa da, zuta bisok, ibiltzen garela kanpotik asko, baina barrutik be. Barrukoa. Baina jendeak, bat dauz batzuk, ez da dela ezagutzen etxekua. Eta hori pena bada. Nik karneta atara nuenean, baki zeitzen nuen, kilometroak. Eta nik kotxean ibiltzea maite dut pila, eta hartzen nuen kotxeak, eta benga, Gipuzkoako herri txikiak ezagutzea, eta benga, hartu batea, bestea, punta guztietara, eta jaietara ere, joten ginen, baina, ez du, gezorrek ez du, esango, jaiei eskerrere ezagutu ditugu errepila. Baina, nik egia da, zuk ez da, lagun piloa dauzkat, esaten dizule, zizurkien dago, enpresat, furgonetak ekipatzen dituena oso ezaguna dela, ez da izan? Bai. Non dauz zizurkil? Uste Gipuzkoan dagoela, baina nun ez du kokatzen. Baina ez pentsau, gauza ezagun hauak be, ure derra, lehengunen kuadriako batek, enaz sekula bizitzan egon, 35 urte daukazu. Bueno, ez pentsa, hainbeste jente da, ure derra junazte bilartean alba duzu, Zebeste la jente asko duten, hori, bai. Eta izena emon, da, bueno. Bai, eta errespetatu, batez ere mendira juten gainean, errespetatu, eramate ditugu zikinak, berreskuratu, ekarri zuekin, eta banana sal bat, biodegradable izango da, baina biodesagradablea ikusteko. Bakit ez da euskerakoa, baina karri, eta bontazazue zaborretara. Guk, hor, 180 gradutan, 55 minutu itxengo du. Azkenean da, holan muitu eta pixkat
blu egin behar du, baina gehi egin gabe, eta gordina zegotea. Jakiteko gordina da honero duda baldin bako zuen, bueno, hor, labantxo batero zerbait zarratu, eta garbi ateratzen bada, eina dagoela. Eta ero goztu, eta jan. Eta barbula. Biteli, ondixa o txikixa? Txikixa igual, no? Ondixa. Ona izu, no? Zu nahi dozuna, nahi berda. Txikixa, venga. Bakizue beti budin bat ateatzeko garaian, bazterrak holan ireki. Hau errezatzen. Bueno, gauza bat, budin bat jakiteko, atatzen dute batzutan budin batzuk zulotxoekin da hori. Zulotxoak eta baldin bauzka, ez da pekatu handia, baina pekatua da, segatik irekin egin du labean. Horrela esan nahi du, denbora gehiegi izan dugula eta temperatura altuan. Eta gero testura ez da izango. Eta ez da inkrematxua. Ez da inkrematxua. Eta, bueno, hau probatzean nahi dut, hemen dago zuen, vainilla budina, aurkeztu inberdu, bestela... Bakitzu nire lagun batek egiten dago. Zer? Hori muturra sartu eta osori jan. Only flan deitzen dut berak, only flans. Zelan mugitzen dan, ikusi da. Honekin nabarituko zan pila. Testona. Baina horren beste gorringorekin, arrautzarekin, esnegainarekin eta hau dago, bueno, lantaldea probatu du, Ia ba. Orduan, bueno, dugu zulorik, ez? Eta hau esnegainakin, ero zerbitzatzen, sarrotuakin? Zue ona. Izoske apurtxo batekin, olan bolatxo batekin, Betiko klasikoa zeon da dira. Goe bai olan jateko, igual, haundixe eskatu binatzuna? Bueno, horre hongo da. Gu agurtu garra gara, osteguna da, bihar ostirala astea bukatzen du, eta ostiraletan ere, errezeta bereziak ekarriko ditu hemendik aurrera, beraz. Bixar ikusiko zuen. Unxondi bat, behar arte.